Ia, azken aurreko saiora, azken aurreko saiora uda etorri aurretik, baina, lehenengo programatu ditugun saio hauen azken aurrekora. Gaur arratzaldean, arkitekturaren inguruan hitz egingo dugu. Ez dakit, beraiek azalduko digute geroxeago, Ander eta Leirek eraldaketarako arkitektura titulu honek zen nolako buruhausteak sortu dituen, sortu baldin baditu, ea honen inguruan hitz egingo dugun ala ez, baina argi daukaguna da gaur arkitekturaren inguruan hitz egingo dugula, hori bai, eta horretarako gurekin gaur arratsaldean ditugu Leire Milikua eta Ander Gortazar, biak dira arkitektuak, ikaskideak, lagunak eta aldiri arkitektura eta abar aldizkariko zuzendariak dira. Ander Gortazar Balerdi, Donostia 1975ean jaiotakoa da. 85. Zaio guztitan egiten dut berdina, eta guai dago, ze azkenean ari dago jendea. Zenbat urte jarri dizkizut? 20 gehiago. 85, hirigintza eta mugikortasun gaietan aditua eta aritua da, diseinu parametrikoa du ogibide, ez dakigu zer dan, agian kontatuko digu gero, berak. Divulgazioan ere ibilia da, gaur egun, geografikoki bueltaka dabil, oin erdia dauka Euskal Herrian, eta beste oin erdia Poloniako Varsovian. Kontatu digu lehen, Donostia aratzen da bakoitzean Bilbon bisita egiten duela, beraz, sortekoak gara, bai. Bizkai aldean. Leire Milikua, Larramendi, Abadiño, 1985. Lurraldearen, tokiko garapenaren eta herritarren parte hartzearen inguruan ardazten da bere lana, agroekologia gaietan da espezialista, eta horrez gain, Euskal Autonomia Erkidegoko landa eremuaren inguruko liburu baten ama arroba da. Zorionak liburu horregatik, Leire. Hilabeteak atzera, Ander eta Leireri gonbitea egin genien, uste genuelako oso bat zetorrela arkitektura mehatzaleaken helburuarekin, zala, hasierako helburua zen, arte disiplina ezberdinetako jendea elkartzea, adituak eta arituak elkartzea, eta prozesuen inguruan hitz egitea. Eta prozesuen inguruan hitz egiteko, iruditzen zitzaigun, ez bakarrik musika, literatura eta barba, baizik eta arkitekturak ere horretan zerikusia handia zeukala. Ulertzen genuelako, agian intuizio batetik, oin ikusiko dugu, erreala esan edo ez, arkitekturak zerikusia handia daukala gizartea eratzeko moduarekin, baina baita ere sormen prozesuekin, alegia liburu bat idazten dozunean, edo kanta bat egiten dozunean, estrukturekin, horrek zer egin daukan gero gizartean, etxeak eraikitzea bakarrik ez dela arkitektura, ez? Baina, hortaz, luze hitz egingo dugu urrengo orduan, edo ordu erdian, edo ez dakigo gordan izango da sorpresa. Beraz, jarri genien erronka izan zen, klaro, programa sortzen danean, da programa imprimatu behar denean tituluak behar dira. Eta pentsatu hau lotu genuenean, zala, azaroa, igual, azaroa gutxi gora bera, eta hain gauz, behitu zenbat hilabete pasa diren. Ordan momentuan izan zen, zertaz hitz egingo dugu, arkitekturaren inguruan, baina zertaz. Eta burura etortzen zitezkigun hitz bakarrak ziren, eraldaketa eta arkitektura. Eta hortik jaio da, hau, beraz, hitza zuena da. Guk, txintxo, hitzak behintzak gorde ditugu. Erabaki genuen koma bat eta harridura ez, galdera ikur bat jartzea, batez ere zalantza genuelako, urki genituen elkarrizketetan eta eztabaidetan zalantza hori sortu zen, ez? Eraldaketarako arkitekturak berez balio duen, ze puntuk arte arkitektura den faktore garrantzitsu bat gizarte eraldaketarako, edo gure hirien, gure bizitzen eraldaketarako, eta hortik gure aportazio xumea, ez da, zurea koma izan zen, eta nerea galdera ikurra edo alderantziz. Eta hola sortu zen, ez? Eraldaketarako arkitektura, eta hola xasiko, ez? Igual lehenengo galdera barkatu, hazi aurretik. Zer da arkitektura? Leire. Kokatzeko. Bai. Galdera hori ez ginen espero. Eta negatzen nahi guztiak. Ai, ama. Nik uste nuen galdetu bartuela zer zen eraldaketa. Ja. Zer da eraldaketa? Nale, autobusan pentsatu. Eraikitzen ari gara aldrebez. Zer eraldaketa? Aurrera. Nik pentsatzen nuen eraldaketa definizitekela inertziak, gizartan duen inertziak edo aldatzeko, eraldatzeko
modua bezala, ez? Badaude inertzia batzuk, askotan inertzia horiek negatiboak dira, eta horren eraldaketak lortzen duena da inertzia berri batzuk sortzera, posible bada onerako. Arkitektura zer den ezakit, eraldaketa Nikola definituko nuke ezakit. Bai, gainera hor, izan genuen elkarrizketa bat, eraldaketa eta aldaketaren inguruan baita. Ez? Argi geneukan arkitekturak aldatzeko gaitasuna zuela, baina eraldatzeko hor zalantzak. Hor zalantzak zuen. Baina, bueno. Ez ditugu erantzunak, bukaeran zuek erantzungo dezute. A ber. Hasiko gara oso gauza basiko batekin, mugimendu moderna. Ez, mugimendu moderna berez zer da? Mugimendu moderna da estilo arkitektoniko bat, industrializazioak sortutako eraikuntza teknologia berri horien isladak, ez? Beiraren erabilera, hormigoizko zutabe hauek, fatxada estrukturala, ez? Baina aldi berean, mugimendu moderno ere ideologia bat izan zen. Hau da etzen soilik diseinua, ez? Bazuten leitmotiv bat edo, herritar guztientzat bizitza duina emateko gai izango zen arkitektura edo bilatzen zuten. Hortik, badago beste nolabait adar bat, Bilbon gaude, hau Bilboko San Inazio auzoko eraikin bada, eta honek uzten dugu pixat brutalismoaz hitz egiten, ez? Brutalismoa izan zen mugimendu modernoaren adar brutalena. Lehen galdetu didate brutalismoa izenez existitzen zen, soinu teknikariak, eta egia da ez dela, jenasok ez duela sinisten hitz horrek benetan esan nahi bat duenik, ez? Pixat kontestua ulertu dezagun, Europa mailan, ez? Gerra osteko krisia, ongizate estatua, inbertsio publikoa, etxe bizitza beharra handia, immigrazioaren beharrak eta asetzeko, ordan teorian behintzat bazegoen bizitza duina herritar guztientzat hortarako kontestu bat, ez? Eta horren kasu honetan, arkitektura eta ideologia nahiko nahastuta agertzen dira, ez? Behin irakurri nuen arkitektura modernoa eta brutalismoa zirela mugikortasun soziala edo sozial horren ametsa hormigoian irudikatuta, ez? Orduan galdera izan daiteke, zeinek eragiten duen aldaketa edo eraldaketa, ez? Arkitektura da, ala ideologia da. Adibide xume honekin, bada beste, hau da domino etxea, bigarren mundu gerraren bukaeran Le Corbusièrek eta egin zuten proiektu txiki bat, edo kasi ezakit arkitektura deitu dizaiek egun honi, ez? Momentu horretan etxe bizitza... Prototipo bat, ez? Hori da, prototipo bat, ez? Momentu horretan etxe bizitza beharra oso handia zen, ez zegoen dirurik, orduan egin zuten izan zen, bagoazen egitura bat eskaintzea, gutxinez behar basiko lehenengo behar hori, ez? Aterpearen beharra emateko, eta gero ondoren bakoitzak bere egingo zuen etxe bizitza bat sortzeko edo, ez? Egia da utzela bere horrela, etzen bere horretan garatu momentu horretan, baina utzi zuen etorkizunean edo utzi zuen bere arrastoa, ez? Esan dezagun. Eta igual, inkluso askoz eragin gehiago izan zuen ondoren, garaian bertan baino, ez? Askotan pasatzen da baita. Eta, bueno, hori da, modernismoan jarraitzen dugu. Saltoka ibiko gara, baina... Baina puntu hortan modernismoan egon gara. Bale, orduan, modernismoa da gizarte joera bat, joera bat, zeinak nahi dauen gizartearen... Mugimendu modernoa ez bi esalditan laburtuko, baina azkenan alde batetik bada estilo bat, garaiko teknologia aurrerapen guztiek eukizuten islada, baina aldi berean bazen ideologia bat. Bera bazuten misio sozial hori, ez? Teorian pertsona guztiek euki behar zituztela bizi baldintza edo oinarrizko baldintza horiek kubrituta. Adibidez, Ander jarritako adibide honen sorburua izan zen, lehenengo mundu gerran, ez? Flandria guztiz suntsituta gelditu zen, eta orduan, iaia gaur egun gogorarekin alako paralelismo bat eginda, modu askar eta merke baten, ahalik eta jente gehienari estalpe bat eskaintzeko prototipo bezala. Eta gero hori, hortik, eske gaur egun gainera, hori askotan komentatzen genuen hau prestatzerakoan. Gaur egun ematen dago kriston, ez dakit,
ez dela ezer berritzailea, ez? Dela, klaro, zelan ez, adibidez, aurre ekoizpen guztia eta, garai honetan zean zegoen eta, gurpila asmatzea bezala, hori da. Eta orduan horrekin baita, ez azkenean, 100 urte aurrera atatzera gabiz, 100 urtek eman dute. Orduan egin zuten prototipo hau, balio zuena edozein gauza eraikitzeko, etxe bat eraikitzeko, modu merke eta errez batean, eta modu luka. Bai, gero, honek luze joko zaben, publikoan nengoa zen arkitekto gehiago, izango zen, jagongo zion zuzentzen ze, egia da esaten dutela. Gero hau sekula esan egin, eta orduan, hau realitatera trasladatuta, ez? Askotan, moduren baten propaganda puntu bat badeko. Hau pasatzen baduzu realitatera, esaten dabe. Kalkulen arabera, zutabe horiek finegiak dira, eskailera hor gaizki jarrita dago, zebestea tal. Orden horregaitik baita kontzeptuaren indarra, ez? Gero, askotan kontzeptuak potentuak dira sortzen diren produktuak baino. Eta, orduen, honekin jarraituz, pizkat gaiarekin jarraituz baita, joango gara pizkat saltoka. Hori mugimendu modernoan eta horreman ziren alako aurrerapen batzuk, eta gero gaur egungo beste adibide batzuk jarrita. Eta hor ikusten duzuen gizon hau, Alejandro Aravena ditzen da, 2016an irabazi zuen, eman zioten Pritzker saria dela arkitekturako Nobel saria bezala, eta berak badauka estudio bat, Elemental deitzen da, beraien burua think tank barik do tank bezala izendatzen dute, eta beraien lanak ardatza dauka, arkitektura soziala, metodologia da baita erabiltzaileekin eta publikoarekin elkarlanean diseinuan aritzea, eta aurreko etxe prototipo horrekin lotuta, ekarri nahiko genuke eraldaketarako arkitektura horren harira, kasu hau, eta hor laukiaren barban ikusten duzuena, hau da Ikike, Txilen dago, eta beraieri 2003an enkargatu zieten 100 familia birkokatzea. 30 urtez, hiriburuaren zentru horretan bizitzen zeuden 100 familia. Gero azalduko gogoeto, baina beraiek orduan nola enfokatu zuten hori. Hasteko halako kanporako zun bat bezala egin zuten, ze azkenean egia da halako ekintza zehatz edo arazo zehatz gehienak badutela testuinguru orokorrago bat, eta hau baita. Orduan, beraiek esaten zutena da, hori duela 3 urte, baina datuak eguneratuta daude. 2017an 4,5 bilioi biztanle gaude munduan. Hauetatik 3,5 bilioi hirietan bizi gara, gu baita. Eta hauetatik bilioi bat biztanle pobrezia lerroaren azpitik bizi dira. Beraiek esaten dutena da, 2030erako aurreikuspenen arabera, 8,5 bilioi biztanle egongo direla munduan, 5 bilioi hirietan biziko garela, eta hortik 2 bilioi biztanle pobrezia lerroaren azpitik egongo dela. Hortaz, bi hauek barkatuta, 13 urtean, bilioi bat biztanle gehiago egongo da pobrezia lerroaren azpitik hirien buelta horietan. Datu hauekin egin dezakegu, beste alde batera begitu edo soluzio bat eman. Guk beste alde batera begitzarekin ez da geldituko migrazio hori, azkenean ematen den, munduan dago emigrazio dinamika hori da gaur egun, eta jende hori berdin-berdin joango da hiriinguruetara. Ezberdintasuna izango da guk, eta nire ustez hor, arkitekturak badaukala, funtzio bat, eromisio bat, horretarako tresnak eskaini aldirela, edo eta bestelan, aldirietan, edo eta asentamendu informaletan, edo fabeletan, berdin-berdin, beraien aterpea eraikiko dutela. Hortaz, Ikikera bueltatzen, bertan, etxe bizitza ministerioak baseukan laguntza bat, basegona zuzenduta segmentu txiroenari, poblazioan segmentu txiroenari,
sorpetzeko gaitasunik ezauken segmentu horri, eta $6.500 ematen zitzaion familia bakoitzari beraien etxe bizitza egiteko. Baina horren barruan sartzen zen, lurra erosi, azpiegiturak eraiki eta etxea bera eraiki. Hau zen momentu horretako egoera, esan dizudan bezala, 30 urte, bai, azkenean rekorria zeukan, eta hain zen konplexua, kontua, erabaki zutela, eta beraien metodologiaren parte baita, bizilagunekin parte hartze prozesu bat hastea. Parte hartze prozesu hori, bai, bizilagunen beraien beharrai kasu egiteko, baina baita beraiek egoeraren parte egiteko, ez? Askotan, ematen du erabiltzaileak eta direna, zuk zerbait bukatuta duzunean hori betetzen duten horiek, baina azkenean zuk egiten duzun horiek erabiltzaileekiko harremanik ez badoka prozesu guzti horretan, hor zalantzak sortzen dira, ze puntutara arte izan daiteken errealitate bati erantzuten dion zerbait, edo zuk zure buruan uste dituzun galdera hori erantzun alien zerbait. Eta, parte hartze prozesu hauetan, azaldu zitzaien, zein zen zegoen aurrekontua, eta ze aukera zeuden. Hortaz, beraiek lehen ikusi dituzen bezalako etxe bizitza isolatuetan eta bizi ziren. Halako etxe bizitzak egiten baziren, 30 etxe bizitzarako ematen zuen, zezan lursail bat, etxe bizitza bat. Horretarako hartu zuten oinarria baita izan zen, azkenean hauek familia txiroak ziren, baina denen artean iritsi ziren, akordio bezalako batera, esaten, zein da metro karratu kopuru familia bat egoki egoteko, ero duin. Eta 80 metro karratutan erabaki zuten, familia batentzako, nahikoa zela. Orduan, lehen esan bezala, etxe isolatuekin jarraituz gero, lur sail bakoitza etxe bat, 30 etxe. Gelditzen ziren 30 kanpoan. Bata bestaren ondoko etxeak eginez gero, 60. Ez da. Orduan, arkitektoek esan zuten, ikusten duzue, hemen arazo bat dagoela, hortaz, altueran eraikiko dugu. Eta bizilagunek esan ziren, altueran eraikitzen baduzue, gu gozagreban jogo gara. Azkenean, askotan ulertze hori de tokiko, ez dakit, jakin behar duzule horren atzetik, ez gure logika eta erantzun perfektorien atzetik, zer. Orduan, zertara iritsi ziren. 80 metro karratuko etxe bizitza egokia zen, baina ez zegoen dirurik. Zegoen diruarekin asko jota, hiriaren zentroan, lurra oso garestietan, 40 metro karratuko etxe bizitzak lortan ziren. 40 metro karratuko etxe bizitza bat, familia batentzako, eskasa da. Orduen, bazekiten planteamentutik bertatik horregaitik dauka gurutze bat, hori ez da erreala ze. Txabola horiek egiten ziren momentuan, hasiko zirela lehen bezala kolonizatzen inguru guztiak, aletarteak eta ez dakit zer. Orduan, buelta eman zioten esan zuten. Eta zergaitik ez 40 metrotako etxe txiki bat bezala planteatu ordez, 80 metroko baten etxe erdi on bat izan 40 metro horiek. Eta horrela egin zuten. Orduan, horrela planteatuz gero esaten da, eta ze etxe erdi eraikiko dugu? Beraientzako, azkenean, eraikitzen zailena dela, deina, ez? Bertan egongo da, eraiki ziren zimenduak, egitura, teilatua, itxiturak, eta esaten da, aguneseak, ez? Sukaldea eta komunak. Hori zen bloke finkoa. Eta, beraiek bazekiten, zuk hortik kanporatzen badituzu, badakizu zentroan 80 metro karratuko etxe bizitza, eta ezin diezuela eskaini beraiei, ordan zabiltza periferiara eramaten, eta berriz hori autoreikuntza bat eta bestia, eta gainera deserrotzen 30 urtez eramaten hor. Hau planteatu zutenek esan zuten, jende hau tokitik ez dugu mugituko, hortaz beraien harreman sareak eta beraien egitura eta lanbideak mantenduko dituzte, eta etxearen bigarren erdi hori segituan eraikiko dute. Ze etxe erdi hau planteatzen zen, garestiena administrazioak jartzen zuen, eta gero, familia bakoitzaren gaitasunaren, almenaren eta denboraren poderioz lor zezakenaren arabera,
jaten zen betetzen. Eta hau zen, ikusten duzuen bezala bakoitza maila baten. Orduan, gero sortzen da alako katalogo polit bat. Ingeniaren eta ahalmenen emaitza. Eta hau, atzo bertan ateratako irudi bat da Google Mapsetik, eta zela nahi denbora gutxian azkenean, lortu duen alako naturaltasun bat eta epeltasun bat ematen duena, oso integratuta bezala tokia. Aurrera jarraituko dugu, hiri diseinuari buruz eta ari geranean beste pertsonaia importante bat azaltzen zaigu ez, hau Jane Jacobs da, azkenaldian gaina oso modan dago, kasualidadez hiltzenetik. Bera ez da ofizialki hirigilea, azkenan hirigilea esaten dugunean urbanista edo beti akademikoki edo profesionalki ari gara izketan, bera uste idazkaria eta kazetaria zela, eta batez ere aktivista zen, ez? Aktivista zen auzo eskalako edo bera bizi zen auzoak izaera hori mantentzaren aldeko aktivista. Bazuen kasi gerra talka batez, eskubian ikusten dezuen gizon honekin, Robert Moses da bera bada ofizialki hirigilea, bai akademikoki, bai profesionaldetik, bera Nova Yorkeko plangintza ofiziala zeraman. Eta bere ideia guztiz kontrakoa zen, ez? Berak ez zuen hainbeste pentsatzen auzoen bizitzan, auzoen batzuk lehirik aipatu duen harreman sareak eta nola lan egiten duten, baizik eta bere ideia zen, kotxeak momentu horretan garrantzia handia zuten, kotxeak azkarrago, urrutiago iritsite zen, kanpoaldeko suburbia guzti hori zentroarekin nola konektatu. Gaina parkatu kontestua da sasoi horretan Estatu Batuak, ez? Bai, hori da. Estatu Batuetako gerra osteko politika publiko guztiak azpiegituraren alde eta azpiegiturak batez ere autopistak eta autokonpainiek zuten indarraren erakusle, ez? Eta denborak nolabait konstatazio batera eraman gaitu, ez? Dela nahiko begibistakoa dena, autopista inguru hauetan ez dela ez bizitzarik sortzen, harreman sareak eta auzoak desegin egiten direla, eta nik uste Detroit alde hortatik oso adibide esanguratsua dela, ez? Hau da, Detroit 20. Mende hasieran, oso hiri dentsoa, oso auzo, izaera handiko auzoak, hau da Detroit gaur egun, autopistek guztiz zartatua eta auzoak desagertu ez direnean, guztiz konektatu gabe eta zuten izaera guzti hori galduta, ez. Eta aldiz, Jane Jacobsek defendatzen zuena zen hiriaren diseinuak berak bazuela gaitasun bat eraldaketarako edo diseinuak berak, arkitekturak edo hirigintzak bazuela gaitasun hori gizartea eraldatzeko, ez? Eta hainbatean, ados nago, ez? Adibidez, berak bloke hau ikusten dugunean pentsatzen dugu, ez? Zergatik funtzionatzen du honek, ez? Eta besteak beste berak aipatzen zituen, ez? Blokeen tamaina txiki honek ahalbideratzen du denda txiki ezberdin asko edukitzea. Aldi berean, blokeen edo etxadien tamaina nahiko txikia izan da, horrek ahalbideratzen du kale asko ukitzea, kale asko, iskina asko, bide gurutze asko, libre mugitzeko aukera gehiago. Aldi berean, tipologia ezberdinak sartzea proposatzen zuen, tipologia, etxe bizitza bat tamaina eta mota ezberdinak, eta horrek ahalbideratzen zuen jende ezberdinak sartu alizatea, ez? Famili mota ezberdinak, adin mota ezberdinak, errenta ezberdinako jendea. Beraz, horrekin lortzen zuen auzoak dibertsoak izatea, ez? Azkenan dibertsoak alde guztietatik, dibertsoak adin aldetik, errenta aldetik, genero aldetik, arraz aldetik, eta barrez. Aldi berean, segurtasunaren pertzepzioa, ez? Azkenean kaleak nahiko kontrolatuak dira, lehioek kalera ematen dute, dendek kalera ematen dute, denda ezberdinak baldin badituzu, ordutegi ezberdinak dituzte, ordutegi ezberdinak baldin badituzte, jendea ibiliko da kalean, eguneko denbora tarte handiagoan, ez? Orduan, hor badago arazo bat, dela ofizialki denok dakigu hori dela egokiena, baina gero nola sartzen duzun hori
planeamendu ofizialean, azkenean kasi mugimendu guztiek, astantzera hirigintza komunitariotik, hirigintza feminista lantzen dutenetik, hirigintza osasuntsua lantzen dutenetara, mugikortasun jasangarria denek esaten dizute hau dela lortu behar den hiri mota, ez? Baina ez da lortzen. Orduan beraz bai, ez? Hiri baten diseinuak lortu badu gaitasun hori eraldatzeko ez bada inertzia batzuk sortzekoa, eta kasu honetan Jane Jacobsi esker ikasi dugu direla auzo mota batzuk, inertzia positibo batzuk edo eman dituztenak. Zeintzuk dira ezaugarri Jane Jacobsek proposatzen dituen auzo hoien ezaugarriak? Hitz egin duzu aniztasunaz eta, baina lurrera ekartzen baldin badugu, ez dakit. Portalak gertu jartzea, zen neurri fisiko izan daiteke ulertzeko moduan. Bueno, liburuan bazuen hola katalogo txo bat, ez? Baina pixat konparatu adibidez irudi hau, ez dakit badagoen hemen, honek badu? Bueno, gaur egungo hirietako kanpoaldetan egon daitezkeen bloke handi, pixat lehen aipatu egon, mugimendu modernoak sustatzen zuen hirigintza horrekin, ez? Bloke oso handiak, portal batetik sekulako bloke handi batera sartzeko portal bat, garai hartan mugimendu modernoan adibidez komertzioa etzen hemen bezain beste sustatzen. Pixat lehen aipatu ditugunak, ez? Segurtasunaren pertzepzio hori, berak esaten zuen kaleko begiak deitzen zion, ez? Bai, eta gero hori zerbizto, ez? Hori esaten zena, azkenian pizkat, Anderrek esan daben ordutegian adibide oso argia da bulego auzoak eta gotzen dienak, batez behiri handietan eta, ez? Bulego ordutegietan dira tokiak non dauden jendez beteta eta aktibitate asko, baina agian arratsaldeko 6-etatik eta hurrengo goizeko 6-etara horrezta gertatzen ezer. Ez, edo, ez dakit. Gero hori, berri zerbiztorrek bebai deko zerikusi asko, kalean ematen den bizitzagaz, eta kalean gertatzen diren ekintzekin. Zu kalean jendirik ez badekozu, hori segurtasun hori be, azkenien bada halako babes natural bat bezala, ez? Azkenan nik uste hitza dela zonifikatu edo partekatu, ez? Zuk aipatzen dituzun beste auzo horietan erabilerak eta zonifikatu egiten dira. Badaukagu alde batetik bizitzeko auzoak, lan egiteko auzoak, errentaldetik eraskotan, Ameriketan adibidez txuria aberatsentzako auzoak, beltz pobreentzako auzoak, erosteko merkatan zentruak, ordan ez dira nahasten ez erabilerak, ez dira nahasten pertsona ezberdinak, eta zean hor sortu zitekeen sare hori ez da sortzen. Nik uste hori dela zan nagusia, ez? Kasu honetan, hiri mota honek ematen du, baduela eta gaitasun guzti honetan, ez dugu hitz egin bez, mugikortasunen abadekona eragin asko bai. Ez azkenien, zuk hitz egiten ibili den eredu horrekin alderatu, eta non denbora den bebai irreala, ez? Zuk denbora autos neurtzen dozu, orduan zuretzako ordu erdira egon daiteke, hori beste puntan dagoen hiri bat, eta aldatzen dire, eske dekot hemen bat iburria, ez dakitzen laburtu dekoten hor guztize. Orduen, hori, alde batetik mugikortasune, abiadurak, pertzepzioak. Ondo laburtu. Harrapatu dugu, Ondo laburtu. Hor izten da. Beraz hori, Jane Jacobs gure protagonista. Eta orduen. Eta hurrengo protagonista da Marwa Al-Saboni, bere izena seguru txarto esan dutela. Hau da, kanpoen euskaldun abizen bat irakurtzen da bion moruen, bardin. Eta, bera da, 34 urteko arkitekta gazte bat, Omsen jaio eta hazien zan, eta gaur egun bertan jarraitzen dau. Zoriontzu kontzideretan dia, zeuren etxie horren eraikin ondin zutik dauelako, baina 2 urtein da biaz etzien, kasi gartzela dut. Moruen ezin urten, kanpoko zera gaitik eta.
bera eta bere bikotiek zeukien Alde Zaharrien arkitektura estudio bat, eta guzti zuntzitute gelditu zen, eta pixkat bere bitartez bebai, beste ikuspegi bat ekarri nahi dugu, gaur egungo egoeragaz lotute. Igual pixkat urrun sentidu aldoguneak, azkenien ikusten dozu ikusten dozu atzien, dana apurtute hori emakume erdilunetan, beloak ineztak ez da. Holan gure subkonstiente horretan ja urrun bezala sentitzen dugun irudi bat da, baina honek ekartzen da ikusteko benetan urruntasuna oso relatibo edala, ez? Ikusten dozu moren honek diez bertako irudizek gerra baino lehen eta gerraren ondoren. Karonik, zuen eskerreko egoikue, alako plaza bat, jendeakin eta, besti izen leike Bilbo garbi pasetan danien dana guztitxe gelitzen dana. Eta, adibidez hori, terrazak, kanpoen, pasio, irudi hauekin esan nahi nabana zan, azkenien gure bizitza estandarrak ezagutu dauen jentie dela, ez? Ez dakit zelan esan, euren eskolak, euren ikasketak, euren formazioe, euren paseok, euren... Labur dute barriro, beste bat iburri bat, hori gure bizitza estandarrak ezagutu dauen jentie dela, eta orduen pizkat gu izan alko ginela, oindala 80 urte Gernikan begu izan ginen, eta gaur egun eurepegu gara. Hori apurra gerturatu gure naben. Eta orduen, bera aurreko urtean egin zan ezagune, ze liburu bat argitaratu zaben, Bizkaierara pasaunaz. Ondo. Bai? Bai. Bueno, a ber. Zuen. Eraikitzen ari da. Bera, zu eraikitzen ari zara hor pentsamendua. Bai. Liburu bat argitaratu zuelako, bere memoriak idatzi zituen, 34 urtegaz. Eta liburu horren tesia da, zelan, badauzen hainbat motibo, ez da, gerra sortzen da bienak, politiko, ekonomiko, soziala eta hainbat. Baina, bertan, berak plazaratzen zaben bere ustea, zelan arkitektura izan leiken gerra bat potentziatzeko edo ez potentziatzeko motibue bat irigintzagaz eta horrekin lotute. Orduen, bera komentatzen zabena zan, lehenauko Siriako irizek beti izan diela multikulturalak, beti egondala izan diez hiri mistoak, elkar bizitza emonda kultura, erlijio ezberdinetako jentien artien, adkizizio maila ezberdinetako jentien artien, pentsamendu oso ezberdinetako jentien artien, eta hor argazki zen ikusten duzuen moruen, hau da Alepo. Alepo lehen gerria baino lehen. Hor, behien, ikusten duzuez, zelan ez dien guk hemen ikusten duguzen irizen moduen, ez? Laukitxo ilune asko eta holan altura diferentiek dauz, patizuek dauz, landaredia dau altura ezberdin horien artien, da alako eskala txiki nahastutako estilo bat. Eta beste alde batetik, eta hemen dator pizkat bere kritikie, berak esaten zaben, zelan lehenako hiri islandarretan joeten zandana gehitzen. Etortzen zen gauza berriz esan gehitzie, eta zan ulertzi zauena eta gehitzie. Errespetue eta batez be hori, elkarren arteko, ez dakitzelan esan, lotze, elkarbanatze, arilkatze edo saretze hori. Eta, lehenengo mundu gerra eta gero, badakizue Inglaterrak eta Frantziak, banatu zituzten hainbat herrialde bien artean, eta orduan Siria, Frantziar estatuan menpe egonda 92 arte. Eta orduan, zelan azkenengo mendean esaten zuen berak, hirigile frantziarrak iristerakoan hiri islandarra hauetara, iruditzen zitzaien zala guztiz antigualeko zeozer. Ia txabolismo. Eta orduan, hasi ziren, den altzatu, kaleak berregituratu, monumentu berriak jarri, edo zeudenak leku aldatu, ez? Da, halako simbolismo guzti bat eraiki zen,
eta sonifikatzen. Osea, sortu ziren, klase sozial ezberdinentzako kakotxen artean auzoak, aberatsagoenak edo pobreagoenak, erlijio ezberdinetako auzoak, eta orduan, hor, berak esaten dau sortu zela bestearen kontzeptu hori, ez? Azkenean, gatazka asko errazago suertatzen dela, berdinen arteko, ez dakit, halako sintonia batean beharrean, baldin badan bestea eta gu. Bestea, beste pentsamendu bat, beste erlijio bat, beste dena delakoa, eta gure artekoa. Hortaz, eta hau pixkat adibidera aterrizatzeko, hor markatuta dagoen Baba Amr, ez dakit zelan esaten den, Homseko auzo bat da, guzti suntzituta gelitu zana, eta duela hiru laburte, Nazio Batuek ideia lehiaketa bat planteatu zuten bertan. Hau da, auzoa, pixkat behar du bai berreraikitzea, eta bere proposamena izan zen, halako zuhaitz egitura batean oinarritutako, eta organikoki hasten zijoan moduluen gehiketa bat. Hau da gero, bakizu gaur egun dena irudiz, renderrera pasatuta nola izango litzateken, eta hau izango da modul horiek nola joango lirateken batzen. Eta hor ikusten duzuen bezala, dago kriston, ez dakit, mistura edo, sortzen dira, berak esaten zuen, ez? Azkenean, asko egon dira patioak, itzaletako tokiak, eskala txikiko elkarlekuak, kale estuak, eta planteatzen zuen hori, hazkunde modulo bezala, hau izango litzateke auzoa, eraikin, ekipamendu publikoekin eta gainontzeko dena, halako taka, edatzen doan modulen hazkuntza bat bezala. Baita esaten du berak, hau ez dela, ez modu bakarra, elkarbizitza hori sortzeko, ez ezer, baina da, berak planteatzen duen modu bat, beste 1000 egongo diren bezala, baina azkenean esentzia hori, intentzio hori da garrantzitsua. Eta hau da proposamen ofiziala, auzo berdina berreraikitzeko. Eta ikusten dugun bezala, berdin, ez? Azkenean, bloke isolatuak, kotxez mugitzeko tokiak, sonifikazioa, nik hemen, eta ez da, baina ez dakit, ez dut imaginatzen halako bloke batean klase sozial oso ezberdinetako jendeak topo egingo duenik portalean. Ojala, ez? Baina, pizkat. Bai, ematen du aldea dela bizitzeko edo elkar bizitzeko proposamenen artekoa, ez? Baita, bai. Nien nintzen pentsatzen, pixat kontraitagatik, etortzen zea, adizike, gerra zibilera, ez, Euskal Herrian. Genuen, zaitez, herri txikietara Nafarroan eta oso herri txikiak, oso jende guztiak elkar ezagutzen zuen tokiak, baina hala ere, gerrak eta ezin ikusiak eta berdin sortu zirela, ez. Baina gila da badela izan daitekela puntu bat, ez, elkar ezagutzen ez dezun momentutik beste hori berdin jizu, ez. Erdi bukatzen goaz. Erdi bukatzen. Eta ordan pixat joko dugu atzera, ez, ni banator nire liburuarekin. Brutalismoarekin berriz gora eta bera, ez. Brutalismo, ez. Nik ulertu dezaket, jendeak argazkiak ikusten dituenean, eta batez ere konparatuta Jane Jacobsen historiarekin eta Siriako proposamen honekin, eta printzipioz badirela leku desatseginak edo arrotzak, hotzak ez dutela jendearen arteko harreman hori sustatzen, ez? Eta puntu bat arte ados nago, baina ulertu behar da ere arkitektura honek garaiaretan eman zuela erantzun egin ziola behar oso garrantzitsu bati, ez? Da, milioika pertsona zetozen hirietara, eman diogu estalpe bat, eman dizkiogu oinarrizko bizi baldintzak, argiztapena, aireztapena, autonomia eta bar. Eta kasu hauetan ere, sortu da auzo bizitza ere sortu da inguruetan, Otxarkoagarazoaz, eta Otxarkoagan auzo elkarta daude, borrokak egin dira bertako egoerak eta hobetzeko, esan nahi, hor bagoela zalantza bat, ez? Baina egia dena da, guztiz estigmatizatu dagoen arkitektura mota bat dela, eta nire galdera da, estigma hori benetan den arkitektura txarra delako, edo arkitektura hori asoziatzen delako langile klase prekarizatuenaren auzoak direlako, ez? Eta iruditzen zait,
Inglaterra dela, hau Londres da, Londreseko ekialdeko auzo bat, Inglaterra oso lekuguna dela hortaz pentsatzeko, bat dutelako brutalismoaren tradizio hori edo, ez? Ze gertatu da, hiri guzti hauetan, duela 50 urte edo, auzo hauek eraiki ziren hiriaren kanpoaldean. Gaur egun hiriaren kanpoalde hori ja ez da hain kanpoaldea, gaur egun ja nahiko auzo zentrikoak bihurtu dira, ez? Eta orain kasualitatez, brutalismo hau cool bihurtzen hasi da, ez? Modan jarri da. Diseinu gidetan azaltzen da, sortu dalako brutalismoaren aldeko mugimendu, brutalismoaren apreziazio mugimendua, eta barrez, orain konturatzen gera, brutalismoaren, nola esan ez, kontua da, altzen joa, konturatzen gara nola arkitektura bera ezertxora aldatu gabe, pertzepzioa igual guztiz aldatu daitekela, ez? Gauza hauek gertu egonda, igual desiragarriak bihurtu dira, ja ez dira initsusiak, kasualidadez, jendari gustatzen zaiolako, eta kasualitatez, interesadunarentzat artikulu honekin egin nuen topo behin eta hemen jartzen dizuet nahi ezkero. Hemen argudiatzen zuena zen arkitektura dun berez bere horretan etzela hain faktore importantea eraldaketarako, ez? Hau da, arkitektura izan daitekeela modu batekoa da bestekoa, baina importa, incluso estiloa izan daitekeela modu batekoa da bestekoa, baina honek sailkatzen zuen arkitektura bi taldetan, ez? Alde batetik kapitalak bereganatu aurreko arkitektura, eta beste alde batetik kapitalak bereganatu osteko arkitektura. Eta adibide oso nahiko esanguratsu bat, ez? Hau Sheffield da, erresuma batuan, estilo antzekoa, ez? Horrelako bloke printzipioz bat ez atseginak, printzipioz ematen du hor ez dela sortuko ezer positiborik, baina gero tipologiara baldin mazoaz, tipologian etxe guzti hauek duplexa dira. Aireztapena eta argiztapena oso ona daukate. Azkar egin ziren, merke egin ziren, milaka pertsona bizi dira hor, demagun horri esker, ez? Hori bai, klase ertain altuko jendea inoiz ez zen onera bizitzera etorriko garai harretan. Baina, ze pasa da, orain kula dela eta agertu dagoela. Orduan, arkitektura bera ezer aldatu gabe, nolabait jendearen imaginarian edo beste toki bat hartu du, eta horri esker, lehen etxe bizitza, urruti zeuden etxe bizitza horiek, bihurtu dira, apartamentu guztiak duplexa dira, eta eduki dezakezu goiko pisua eta beheko pisua, ez? Orduan, hori, guzti hau arkitektura bera aldatu gabe. Beste artikulu batekin, bagoaz, atzera berriz, Jane Jacobsekin, titula aurkitu nuen eta esan irakurri behar dut, ez? Zergatik neokonek maite duten Jane Jacobs arkitekto komunitarista. Artikulu honek argudiatzen duena da, berez hemen behian oki barri ditun notatxoak eta ezin izan dugu. Berez, Jane Jacobsek aldarrikatzen zuen auzo eskala hori, errenta eta arraza ezberdineko auzotarrak, mota ezberdineko merkataritza eta bar, guzti hori etzela gertatzen baldin eta plano politikoan edo plano arauetan ez baldin bazen islatzen, ez? Orduan, Jacobsek diseinu hori ematen zion garrantzia batez ere, baina ez zituen ikutu adibidez diseinuaren orbitan edo garrantzia duten beste hainbat gai, ez? Adibidez, zergatik ez, zonifikazio arau zorrotzagoak, etxe bizitza, merkataritza, erabilera ezberdinak legez auzo berdinetan egon ahal izateko. Ez zituen proposatu adibidez, alokairuen igoerak mugatzeko politikak, ez? Azkenean, alokairuak gora eta gora baldin badijoaz, jende mota batek alde egin beharko du. Ordan, artikulu honek irakurketa, esango nuke arkitektura irakurketa marxista bat egiten duela, eta espazioaren eta kapitalaren arteko erlazio hori, esango dut, aurpegiratzen dio Jane Jacobsi, ez zuela erlazio hori gehiegi hausen hartu, ez zuela erlazio hori kontuan gehiegi hartu. Eta hor badago paradoxa hori, ez? Nola auzo horiek guztiak, Jane Jacobsek aldarrikatzen zituen ezaugarri guzti horiekin, diseinu aldetik ez diren
bat ere aldatu, eskala berdina da, kalen tamaina berdina da, baina, nolabait, auzo hauek bihurtu dira gure generazioari, hau ja, estatu batuetan da, ez? Baina gure generazioari gustatzen zaion auzo estilo hori, ez? Generazio bat atzera baldin mazoaz, estatu batuetan, jendearen iruditerian auzo perfektua zen, kanpoaldeko etxebizitza unifamiliarra, umeekin jolastu ahal izateko, aldiz, gaur egun badago fenomeno bat, hiria bueltatzearena, ez? Orduan, auzo hauek bihurtu dira, batez ere klase ertain altuaren helburu, baita ere turisten helburu, gustatzen zaigu hirietara goazenean horrelako auzoak bisitatzea. Eta beraz, ikusten dugu nola neurri politiko horiek hartu gabe, pixkanaka auzo superdibertsoak zirenak, arraza eta klase ezberdinetako jendea biltzen zen auzo horiek, nola bihurtu diren geroz eta homogeneoago, geroz eta aspergarriago, geroz eta previsibleago, ez? Azkenean jende mota oso antzekoa da, errenta maila antzekoko jendea da, ez baldin baduzu errenta pagatu, beste auzo batera joan beharko zera, horrek noski arrazan eragina dauka. Merkataritzan ere, errentagarritasun altuena duten dendak biziraungo dute, honeak jarrita, aldezar batean batez ere tabernak, zentruan batez ere denda multinazionalak, enpresa txiki bat irekin nahi badezu, horrelako auzo batean igual ezin dezu, ez? Eta gero eta gehiago beste arazo bat etxeak bihurtzen ari direla ez hainbeste bizitzeko, baizik eta espekulatzeko eta turistei alokairuan emateko, ez? Orduan, arkitektura edo hirigintza aldatu gabe, auzo baten bizitza eta auzo baten inertziak guztiz eraldatu daitezke. Eta arkitektura ez da faktore bat, edo faktore bat da hori gertatzeko. Orduan hori, paradoxa da nola arkitekturan bertan arkitektura ezer aldatu gabe, auzoiek guztiz aldatu daitezken, ez? Hori da, seguru entzun dezuetela hitz hau, gentrifikazioa. Bai, ez da? Noiz atera zain. Bai, ez da? Gentrifikazioa. Arkitektura eta hirigintzari buruzko txarla bat, gentrifikazio hitza aipatu gabe, uste ez dela txarla bat. Eta nire interesgarri iruditzen zaien datu batzuk hartzen baiztu gentrifikazioari buruzko artikulu akademikoak eta berez, ematen den lehenengo izena, lehenengo auzoa da Nueva Yorkeko Greenwich Village, dela kasualitatez Jane Jacobsen auzoa, ez? Baina igual titularretan bai azaldu, zer dan gentrifikazioa badazpada. Bueno. Lan, eroso jarraitzeko baten batek ez badeko zarri. Gentrifikazioa prozesu hau, ez? Hau da, auzo baten, lehen esan dezuna, ez? Harreman sareak eta nola Txileko adibide honetan, 30 urte bertan bizi ondoren auzoan sortzen diren harreman guzti horiek, pixkanaka ustea. Hau da, azkenean, inguru hori desiragarri bihurtzen baldin bada, esan daiteke turistentzat, edo beste klase sozial bateko jendearentzat, jende hori auzoan sartzen denean, pixkanaka, batez ere errenten igoera, alokairuen igoerarengatik, jendea pixkanaka garai batean bertan bizi zen jende xumea, esan dezagun. Eta era berean, kanpotik datozen horiek erakarri dituena, pixka eta auzo horri izaera hori eman diotena, eta... Hori da, pixkanaka, hasi badira auzo hori uzten, ezin dituztelako alokairuak ordaindu. Eta orduan hor, urte batzuen poderioz, leku batzuetan azkar, leku batzuetan polikiago, auzo horren izaera guztiz aldatzen da. Eta normalan, gentrifikatza aipatzen da, uste gentry hitzetik datorrela, pixat burgestea edo elitizazioa hortik datorritza. Eta nik uste bolo-bolo dabilen, bolo-bolo esan dut, bolo-bolo dabilen kontzeptu bat dela, hemen aipatzen da Bilboko Aldezarra, San Francisco auzoa pixkanaka ez dute den gentrifikatzen ari, Bartzelonan izugarri aipatzen dute, eta nik uste gai hori ere garrantzitsua dela batez ere arkitektura eta eraldaketaz ari geranean, ez? Espazio bat eraldatu daiteken arkitekturatik kanpo dauden faktore batzuen eraginez. Baina zergatik arkitektura hori modu bateko delako. Hori da... Hor dago zalantza, hor dago galdera ikurra, eta hor dago bukaera. Heldu gara galdera ikurrara. Hori, faltazan galdera ikurra. Hitz egin dugu etxebizitzen, kanpoaldeaz gehien bat, baina barrukoaz esaterako, beti jarraitu izan da estruktura berdina, ez? Eta horrek azkenean
modu batera o bestera bai mugatzen dago, barruan dagoen jendiaren bizimodua zelakoa izan behar dan. Azken batean, sukaldea, gela printzipala, ez dakit egon gela, zertan egotea daukan, baina komuna bebai, azken batean da, seme-alabak egiteko gela badago, seme-alabentzako gela badago, aisialdirako gela badago, eta sukaldea eta komuna. Ean horrek bai eragin aukiko dago, ez, gizartea eratzeko momentuan. Bai, nire hor, esaten nibilizaren bitartean okurriatez gauza bi. Bata, eman zan, ez? Horra azkenien eraldaketarako arkitektura bat planta askea deitzen den hori ekarri zutenean hainbat arkitektok, baina era berean, zala, Japoniako influentzia bat bezala, ez? Azkenean, zu joan alzara hemendik beste kultura batera eta han ikusten dozune hemen bestera baten ez dakitzelan esan. Implementau edo. Bai. Segurazki bertako arrazoiak izango dira hemen egin direnak baino, egin direnen ezberdin. Segurazki hor kulturalketa izango du igual beste, bertako oituren gaitik edo ez, zentzu bat planta aske horrek, baina hemen azkenean ekarri zenean izan zen, gehien bat arkitektoetako aldizkarietan esaltzeko, ez. Baina planta aske horren kontzeptua, urteak eta zizun, 50. hamarkada bueltan edo? Hola, nanka asko esartuko nik esango nahan, 50. hamarkada buelta horretan, estatu batuetan egon ziren horrelako etxe bizitza ikoniko bihurtu diren batzuk. Gero, era berean, nik uste ez dela trasladatu guztiz, egunerakotasunera, imaginario, guk orain egingo bagenu inkesta bat, nik uste denok ditugula buruan tipologia antzekoak. Eta era berean, tipologia horrek sortzen dizkigu gure buruan aukera antzekoak. Hori askotan komentatu nuen, ez? Hemen ez dago adibidez alokairuaren kultura asko. Igual ez dago alokairuaren kultura asko, izatez ere daukagun eskaintza tipologikoki oso mugatua delako. Aipatzen genuen estudioen kasua, ez? Europako beste hiri batzuetan pertsona batentzako edo bi pertsonarentzako estudioa bilatzea zain zaila. Hemen, imposiblea dela ia, ez? Horrek, eta are gehiago esango nuke, berez administrazioak ere sustatzen duen zerbait da. Administrazioak egiten dituen babesa ofizialeko etxe bizitzak gehienak badira tipologikoki oso konkretuak. Orduan, pixa normatika ateratzen bazera, asko zer ez zailagoa daukazu zuen neurrira egindako etxe bizitza bat topatzea. Claro, edo diru bat daukazu, ez? Etxe bizitza ohiko bat eraldatzeko zure neurrira, bastante diru behar dozu etxe bizitza ohiko bat lortzeko eta gero eraldatzeko, baina pixkat hori da baita, ez? Adibidez, bizitzan zehar, gu bai eraldatzen garela. Da azkenean igual 18 urtekin nahi duzu, ikasle pisu baten zaude beste 2-3 pertsonarekin, ez dakit, 30ekin bizizara bakarrik apartamentu baten, 35ekin igual beste pertsona batekin 40ekin familia daukozu edo ez, bizizara beste 3 lagunekin, baina segurazki tipologia 40 urteko 3 ero 18ko 3 pertsonarena ez litzateke ez da berdina izango, eta azkenean eskaintza beraztasun hori, hemengo merkatuan ez dau. Eta zuk esatzen duzun, ez? Azkenean ez da sustatzen administraziotik, ez da iruditeri hori sozializatzen. Nik uste hemen ditugun referentzia holan interesgarrienak izaten dira, pelikuletan ikuste ditugun etxeak, eta ez, baina ez da... Takit. Zuek zer diozue? Ezpena, ez daukagula internet edo beste karpetetan eta genituen artxiboak begiratzeko, badago proiektu bat Holandan, ez? Auzo bat da, baina auzo eskala txikiko auzo bat, auzo bitako etxe bakoitza ez, kolore kode batekin osatuta dago diseinua, kolore bakoitza da tipologia bat. Auzo horretan, helburua da azkenean, auzo horretan tipologia ezberdineko etxe bizitzak eukitzea, eta gainera tipologia ezberdin horiek diseinuan ikustea, ez? Hau da, etxe naranjak, etxe urdinak, etxe berdeak, eta izaiak urrezko etxe, eta bakoitzak tipologia ezberdin bat du, ez?
Eta horrek zer ikusia du, pixat, berriz ere Jane Jacobsekin, eta nola pertsona ezberdinak edo gutxinez ezaugarri ezberdinak dituen pertsonak espazio berdina partekatzen ikusi ahal izatea. Zuk lehen hitz egin duzu, ez dakit galderaren badeko zuen edo... Ez? Seguro? Bueno, amaitzeko hor geratu den kontu bat, hitz egin duzu arkitektura eta ideologiaren inguruan, zer dijoan lehenago, eta gero eman dituzu beste kasu batzuk zeinetan ematen duen arkitekturak ideologia aldatzen duela, eta gero beste kasu batzuk zeinetan aldrebes dan. Horregatik galdera ikurra. Ah, bale. Oin ulertu dut dana. Azkenean, bueno, dana lotuta dijoa, ez? Osea, sistemak sortzen ditu etxe bizitzak, sistemak sortzen duelako bizimodua. Izan leike edo ez dute zer ulertu. Ez que, arreta mandit... Bueno, bi norabidetan funtzionatzen du. Azkenean, pixat inertzia, eraldaketa hitzaren definizio eman dugunean, ez? Inertziak sortzen dituzte espazio batzuk, eta espazio horiek perpetuatzen dituzte inertzia batzuk. Orduan, arkitekturari esker lortu baldin badezakezu inertzia batzuei buelta ematea, edo gutxinez pixkat mugatzea, horrek igual urrengo generazioan, edo urrengo pausoan ere lortuko du inertzia berri hori perpetuatzea, ez? Kontua da igual ordurako gizartea guztiz aldatu dela, orduan ari perpetuatzen aurreko gizartearen inertzia bat. Orduan ez dakit. Hor ere flexibilitatearen kontzeptuara importantea. Bai, pixkat ekarri dugun pupurri hori, horren helburua hori zen baita, ez? Sortu daiteke halako diskurtso solido bat, ez? Bi tesietako edo zeinekin. Gauza batekin edo guztiz kontrakoarekin. Eta ordan pixkat bai erakusta, eske dagoena da zuria eta beltza. Osea, ez, askotan ematen du gauza bat dela eta beste ez. Osea, nik nire tesi pertsonala da arkitekturak berak badaukala botere asko eraldaketarako tresna bezala. Baina, ez baldin badago atzetik faktore politiko bat, izan komunitate bat, izan administrazio bat, tresna hutsa dela. Eta tresna huts hori erabili daitekela, ez dakit, edukiz zuk betetzen duzu azkenean. Baita, gauza batzuk, klaro, eske objetibitatea eta hitz egitea zaila da, baina nik sinesten dut arkitekturak berak erraztu ditzakela gauza batzuk eta beste batzuk adibidez zaildu. Erraztu dezakela elkarbizitza eta zaildu dezakela baita. Ez? Depende eredu ezberdinak erabiltzen baditugu. Eta horrekin lotuta nire ustez, eraldaketarako da komunitate, administrazio, dena delako osagai politiko bat egon behar da, zerbait favoratzeko edo zerbaiten kontra egiteko, orden hor pasatzen da. Eta beste alde batetik, adibidez erakutsitako gentrifikazioan adibidezan eta, klaro, osagai politiko hori, dependetan orantza den, guztiz ezberdina da sortzen duzuna. Eta beste ideia bat. Adibidez, Jane Jacobsen kontua, badakit nonde joan zen. Jane Jacobsen kontua, hori objetibotasuna eta subjetibotasuna eta izan daiteke edo ez? Baina niretzako guztiz zentzua duen planteamentua eta, ez? Osea, bai eskalaldetik, bai askotan gure osasuna edo pertsonen ongizatean neurtzen ditugu aldako parametro batzuetan, baina, harremanen osasuna eta osasun emozionala eta ez, azkenean nik uste pertsonek behar ditugula baita beste gauza batzuk hor gustura sentitzeko eta. Orduan, zuk hartu dezakezu hori eta sustatu dezakezu Jane Jacobsek bezalako eredu bat. Non, elkarbizitza sustatzen den, gainera anitza izango den toki bat, aberatsa izango den toki bat, atsegina izango den toki bat. Eta hori, puntu baten,
atzetik doan hori sostengatzen duen euskarri politiko ideologikoa aldatzen diozu, eta hori da euskarri guztiz kontrakoa izan daiteken gauza batena, ez? Segmentu konkretu bat, klase sozial konkretu bat, eta hori. Baina bi kasuetan, bi komunitateak gustora daude hor. Nik pentsatzen dut, ez dakit, adibidez, badauzela beste eredu batzuk, claro, eskoin brutalismoek me desmonta todo el esto. Baina okurritzen jatena zen, adibidez hori, OMS-eko bigarren, azkenengo irudi hori, hauze, nik hemen ikusten dutena, ez dakite, dekoten sentsazio da hori, guztiz tonifika, hor erdian seguramente egongo da bertako zitia edo ez, bulego eraikinekin eta gero ertzeratara goazelarik, etxe bizitzarekinak, eta gero eta zentrutik gertuago izango garestiago, eta gero eta atzerago karuagoa. Nik adibidez, oso subjetiboa da hau, baina honako formula batek ez dakit bi norabideetan funtzionatuko zaben. Ez? Galdera ikurra. Nik ere pentsatzen dut zailagoa dutela horrelako leku bat, imaginatu ez, horrelako leku bat berria denean jendea erakarri dezake, urte batzuk beranduago jendeak utzi dezake, ondoren berriz gentrifikatzeko nahiko zaila ikusten dut, baina, gertatu daiteke. Galderarik, ekarpenik? Galdera pare bat zera, Daia iaz batzen dut. Ez dakit zuek nabaritu duzuen azken aldian, zera honako interesea sortu duen, interesik arkitekturarekiko. Nion dela 2 urte nintzek egin dugu. Hori batetik, ea zuek sentitu duzuen hori, edo nire impresio da, azken nire jolokotxe bizi naiz, eta azte honetan bi talde handi ikusi ditut, bueltaka etxe eraikinek izan Bastidan ikasle baten etxe bat dagoela, eta langile etxe nahiko interesgarri. Hori batetik. Eta bestetik, Bilboko bi proiektu hiri buruz zuen iritzia egin nuke, bata da Zorrotzaurrekoa, eta bestea da Euskal Herri osora zabaldu lekena, abiaduriko trenarengatik egingo da soterramentua. Abandon sartuko da. Abandon sartuta, gero goian geratu da espazio horrekin zer egiten da, eta informazio dut ez. Bigarrenari buruz nik zalantza daukat bizikote geran ikusteko. Hori leheneko. Ez da izan, bai. Ez dakit. Bueno, ez dakit. Naiz hau ez. Ez garelako egunko baizik eta ez talako igual. Lehenengo galderari erantzun da, ez dakit arkitekturaren inguruan, igual nik sumatu dut gehiago hirigintzaren inguruan bai. Adiez, Jane Jacobsen figuran ikustez guztiz, lehen igual arkitektura ikasleek bagenekien berari buruz, baina bain bihurtu balako personaje publiko oso popular bat, eta adiez, bai Bilbon, bai Donostien eta egiten dira Janeen ibilaldiak, ez? Maiatzean ustez bere heriotzaren urteurrenetan, non auzoa ezagutzen duen pertsona batek idatzen dituen fritur moduko bat, auzoen gauza txiki horiek esplikatzen, ez? Aurrekoan Grosen eta ibiziren, Groseko arkitektura bereziak, plazatxoak, plazaren atzean dagoen historia. Horten Amaran egin da. Amaran egin da. Bilbon ez dakit, baina Donostian Amaran. Eta bai ez, esaten duzunaren arira nik bai ikusi dut, langile etxe bizitzen inguruan sortu dela ere alako, ni pozten nahi zen, horrek esan nahi dure jendeak ulertu duela horren atzean dagoena, ez? Horreko astean otxarkagoan egon nintzen. Buelta bat ematen eta bai, iruditzen zait badela modan dagoen gai bat. Ez hainbeste igual arkitekturarena, baina bai zehazki langile etxe bizitzak, hor sortu zen hirigintza, horren inguruko pixat dignifikazio ez, auzo horiei duintasuna ematearen aldeko mugimendutxo bat. Claro, gero horrek posible du etorkizun batean gentrifikazioa albideratzea, ez? Orduan hor badago oreka edo zera bat. Eta bigarrena? Bigarrena?
Eta nik egizun ez dut ezagutzen abandoko proiektua gehiegi. Ez dakit oso ondo lanengo duten. Osa, imaginatzen dut moztuko dituztela trenbideak, trenak atzean geldituko dira, eta orduan hor zerotik hasiko dute. Ikusita gaur egun ze estiloko auzoak eta egiten diren, ez dut uste oso zera soziala eta izango denik. Azkenean hor bilatuko dute plusbaliak eta aliketa handienak izatea, errentagarritasuna, eta edo igual ez. Ja, eta Zorrozaurre buruz nire? Eta Zorrozaurre. Zorrozaurren zegoen hor... Bueno, ez dakit hor, masterplana... Hasieran irla guztirako dinozu... Nik gogoratzen dutena, ze gero egia da ez dutela guztiz jarraitu, horren aldaketie. Bai, horrepe aurrera eta atzera asko ikin dauz, eta hasieran joan behar ziren asko zubideiago, orain zer bat edo zen bat joan bidez. Bat ja badau, baina... Egizan da ez dut kontrolatzen proiektu hori. Nik holan kontzeptualki, Zorrozaurrekoa zen hori alako masterplan bat, zelan hori bai egon zala oso modan bebai hartu eremu handi bat, pizkat esaten dugun sentsibilitate eta fintasun guzti honetatik pizkat urrun, alako bulega handizetan eta plano manta bat bota eta benga, hemen zer dekogu da. Eta estilo aldetik eta tokikoa bastante gitzi mimatuz, nire ustez. Osea, tokietako, kasu horretan Bilbon, tokietako, bueno, ez dakit, aberastasunak ero ezaugarriak, orokorrean. Eta hor zegoen ideia zen, hasteko ia dena egiten zen kendu, desmantelatu. Eta oso, bai, mantentzen ziren, oso eraikin gutxi, gainera hor badago berezitasun bat, zeudela eraikin industrial pila bat, eta zan, azkenean Bilboko museo bizi bat, Osea, hortik joan alzinen benetan paseo bat emoten, eta irakurri alzinen Bilboko gertuko historiaren pasarte asko, eta ez dakit, osea, zentzua, bai, behitu, eta, osea, ulertzen zinen, Bilbo, nondik datorren, moduren baten, niri adibidez hori pasabiaten, Osea, zona hori deskurritzerakoen. Gero, masterplan hori non kokatzen zen, pizkat nik uste esan dugun, Osea, testu inguru politikue edo ez badekogun kontuten pizkat zer lortu nahi dan horrekin, Bilbon eta leku gehiagotan kriston bume izan zen Guggenheim, Guggenheimek emoten da Bilbo ipini dabela munduen. Orduen, sortu zen olako moda bat, arkitektuen star system guztia zegoela guztiz pluriempleaute, lan askogaz, eta besteanak ez zebez, eurek egiten zabien dana mundu guztizen. Eta... Hori zen, Zaha Hadid, bueno, hil zen duela guzti. Bai. Hori da, bai, marka bat, izango basamoruen hori, kanpotik datortzun marka batek eitzen daben berri interpretazio bat, kanpotik eukin aldozu, nestakit horrekin da. Gauz asko, izan leik ez asertau, eta beste asko ez. Guk zelan plantatzen dugu, nire zen? A ber, nik pensatzen dut, arkitektura egon mergana barantzak. Horrekitze unifamiliare, horrekit euskera zelan esaten da. Bueno, Marillen, zegoen, pasadan zikloan, mendean, esperientzia bat nahiko kuriosa. Jente aputxu diru daukizuen, joatetzen kanpora. Eta gero, eltzeko lanera, habetik ordugi, lau ordu, guztioi dan bidez. Are dira, etxie bidez, bazdakit, posible moduen,
ya ez dago jendean. Mhm. Joten direz, joten dira liburu batek, edo, handeko txakurra, eta, claro, hori ez da ekologikoa. Mhm. Ez du errespetatzen natura edo parkeak edo harremanak. Mhm. Eta hori Madrilen berez lekua daukatela, baina Euskal Herria etortzen zeranean horrelako auzoen etxebizitza unifamiliarekin egindako auzoek portzentaian hartzen duten lurra, zenbat zein da daukagun lur lau kopurua, eta ze suposatzen duen horrelako auzo batek portzentualki ez. Bueno, gauza, ez dakit, Konpaktua izan arren, adibidez, horren egingo dagoena argaztorren. Bai, hori, ez dugu... Zabala birrien alda izan alditu kaleak sortu edo aldia izan bloke banatu bat, eta horrek azkanean... Berbedozue Le Corbusierena. Zein? Le Corbusierei buruz, berbedozue. Berbain dugun? Handerrek apur bat hasi da. Baina ez dugu zerakutzi bere proiektuek hori bilarra bidez, eta... Baina Garrantzi handia dugu. Bai. Kontzeptualki hortik datoz danak. Bueno, holan, bi apunte, azkenien Zorrozaurrena, ze ustot ez dugula guztiz esan. Zorrozaurren planteatzen zana, zan, isla bat sortzi alde batetik, eta beste alde batetik bertako edukize, emizabie esan, ustot, negozio gune bat, ezta? Halako Zorrozaurren. Bai, eske, klaro, joan da asko aldatzen, segero denporan arabera bebai joan da, baina balako bulego eraikinek, eta igual itzazupe jakin gau, ez? Lako bulego eraikinek ero unibertsitate eraikinek behuzten nahi zabizela ipini, nahi zabienen alako Bilboko zentru berri bat, baina pizkatori bat, kapitalaren ikuspegitik, etxe bizitzak beplanteetan ziren, baina nigo horatzen naz, etxe bizitza, holan, como, lusuzkuek ero nahiko, etxe bizitza sozialak ez dakindik ze puntutara arte, eta alan dabe, ni Zorrozaurreko adibideakin gelditzen azena da, hori Bilboko udaletik egin gozala jakin zanetik, bertan existidu izendan hauzuen zera gine eukin jaben bebai, ezta? Horregatik ez datugu joen lekuena eta gehitu eta tal. Eta nik bertako apurbet kasu ezagutzeko aukeri eukina ben, eta zan kuriosu ezelan bertan euen, herriberako kale horren luzeran, bertako deustuko herribera horretan, lehengo hausoko denda txikizeketaz, eske horrek lehen hauso bat morun funtzionetan zaben. Da zelan denporiaz joan zan jentie jubiletan, eta orden udalak ez hausen renovetan lizentzizak. Jakinle gero, beste hori etorriko zala. Eta zelan azkenien hor, apur bat bebai, zukein aldozun, kasu honetan arkitektura bardin izan da, baina, hauso bat hil lehen hautik, ez? Gero errezago edalako hor beste zozer sortzeko. Eta igual harreman horrek eta eukin alzabien balizue, hori galdu iten da. Hori da... Bai, eta gero hor, etxe batzuk mantentzen diez, baina beste batzuk be, ezien mantendu bier, eta horregaitik ero fabrikak be, batzuk mantentzen diez, baina gehienak, de hecho, gehienak ja gaur egun dauz desmantelaute. Horre be, hausnarketa asko dekoz, ze puntutara arte be bai, enperretan garen leku batzuetan gauzak eiten, zentzue, adibidez, isla guztize horri industria gonda, hori deskontaminoen biko da. Horrek badekoz buelta pilo bat, hemen oin holan zertzeko, gero nahi bazu ez hartzen tabernan baten, ez delan. Nik Le Corbusierri buruz apuntetxo bat. Nire tesia da, Le Corbusier eta mugimendu moderna oro har saiatu zela erantzun bat ematen, baina porrot egin zuela desastrosamente. Sortu ziren auzak ez dira bizigarriak, ez? Adibidez, badu plan bat Pariserako, Parisen zentrua hartzen, Parisen alde zahar hartzen duzu, eta ez da
hemen azpian ikusten ez duen honen oso diferentea. Azkenean kaleak, erdia erotiz etozen kaleak, eskala nahiko txikia, pixkanaka aziz joan dena, eta Le Corbusierrek badute proiektu bat, non hori guztia, eskarraketzen egin, hori guztia fora, eta 50 pixuko X formako, 12 dorre, edo 20 dorre, edo 50 dorre. Eta lako dorre bakoitzen basartzen da gaur egun oso bat, ez? Hori da. Eta bai, eta terrazan piztina, eta ez, eukiteko bizitza komunitarize, baina azkenien da beste planteamentu bat. Eta nire ustez batez be, da beste harremantzeko modu bat, eta kasu horretan, bai ala bai arkitekturak markatu bihotzu. Bitu, adibidez, lehen erakutzioten Siriako neska honek esaten zaben. Arkitektura ez da gure bizitza ardazten daben zeo zer, baina badeko gaitasune gure ekintzak norabidetzeko. Eta ni horrekin nahiko ados nau. Osea, depende espazioak arkitektura zer eskaintzen dotzun eta zer eragozten dotzun, ez? Azkenien, zuk konturatu barik be gauza asko iten dugu. Hori, arkitektura gaz, lenguaia mota ezberdinetan, Osea, zertarako emoten dotzun horrek aukera, igual zuk autokontziente batein barik, sabiz, erabaten ero beste baten aktuetan. Baina, gaur egunean adibidez, ematen ari diran politikak eta dirua besteik ez da ikusten. Eta orduan, zeren daude hemen zuek urrutira joan zarete, baina hemen adibidez daudenak ere bai ez bizitzen ari gera. Eta daude zenbait auzoak eta hori dana eraikin dutela, eta ez daukate sentidu bat ere. Eta hori zen, momentu batean, ostozten da datozte, eta ondo etortzen daulako gauzak egitera, eta gero, baliak eta hori ateratzeko. Eta gero, ni galdera da, horren aurrean dago talde bat, usten dizute, eske hor dago kampua, porque, claro, zuek alduzute euki proiektok derrak eta, baina hiritarrak izan batko ziren ere bai, soporte hori emateko, hori aurrera ematea, edo nola ikusten duzut, ez dakit igual ez dut ulertu gauzak, edo ez dakit, baina nik, eske ikusten dut, ikusi dute zenbait lekutan egin dutela, adibidez, joaten baldin bazira, Larragazterra inguruan, ikusten duzu eraikintza batzuk, bat irabatea, beste desastre bat. Eta ez daukate zer ikusirik gu izan geranarekin, ogeranarekin, ez? Ez dakit, orduan nore esaten dut, hor zer da, hor dago dirua. Ez que bizkat horrekin erlazionatuta ez, gaur egun, apilo bat entzun da, jasangarritasunan inguruan eta horrela Smart City hauek, ez da, Europan, bultatzen ari direnak, eta bizkat horrekin erlazionatuta ez duzu, igual horrek sostenagarri egin dezaken, hiri konpaktu bat sortu dezake, baina aldi berean horrek sortu dezake gentrifikazioa eta baita gure identitatean falta, edo igual zuen proiektuetan ere kontutan hartzen duzue, igual hemengo herritarrek edo auzokideek nolabait berarekin joan izan den arkitektura bat edo, ez? Osea, pizkat ikusten duzue norantza doa edo eta kontutan hartzen dena horrengo proiektuetan. Nik uste badagoela tendentzia bat, oain geroz eta gehiago parte hartze prozesuak eta azkenean arauetan bertan sartu da parte hartze prozesuak diseinuaren parte izan behar direla. Hori arauetan sartu den momentutik, edozein proiektu txiki, proiektu handi egiten denean, tamaina horretako parte hartze prozesuak ematen dira. Horri esker eta parte hartze prozesu bat ondo egiten baldin bada, lortu dezakezu bertako bizilagunak inplikatzea, bizilagunen beharrak lehenengo pertsonan edo jakitea, eta horrek lagundu dezake baldin eta implementatzen badira. Baina nik adibidez ez dut ezagutzen kasurik, igual hori, kendute alako etxe bizitza kooperatibak eta non bertan biziko direnak diren sustatzaileak, osea promotoreak eta etxe bizitza promozioetan ez dakit zuek etxe bizitza promozioetan ez, osea, azkenien eukin dugu zen kasue gehienak diez, hori etxe bizitza auzo, eta nik behintzen ni dakitela horretan nik ez dut ezagutzen. Parte hartzen hori lehietan, osea, ez dakit, bestelako hirigintza mailako beste ekimenetan hori bai ezagutu baina ez dakit zer puntutara arte. Bai ez, osea, pizkat esaten duzu, alako kodiseinu bat emati gerorako erabiltzaileen artean,
Ni hortan guztiz ados, baina, bitu, konforme egongo nintzen bebai, egongo basan apur bat, ez dakitzelan esan, oinarrizko arau horietan aberastasun gehiago edo, ez? Osa, etxe bizitzen kasuen, nabil esaten. Adibidez, adibide interesgarri bat Bartzelonako Laborda, aipatu izan dugu. Eskari etorriatu. Bai, nola arauek ere aldatu dezaketen zegertatzen den arkitekturarekin, ez? Bartzelonako kasu honetan ez dago promotora bat, baizik eta kooperatiba, bizilagunen kooperatiba bat da. Bilbora etorri ziren, egin dela, bai, pare bat, 3 bat astero. Orduan, uste dut, enago eguneko ziur nola dijoa, baina uste dut lurra berez publikoa dela, ordan beraiek dute bertan, 89 urtez, espazio hori erabiltzeko eskubidea. Oda, beraiek ez da beraien jabetza sekula izango. Orduan, egin dutena izan da kooperatiba horretan etorkizuneko bizilagunek beraien artean, arkitekto baten gidaritzapean nolabait, baina beraien hor egon den partaidetza prozesu horri esker, etxe bizitza atera da, gutxi gara beraiek nahiko luketen modukoa. Eta justo arrazoi horrengatik ez delako goiti datorren promotora bat errentagarritasuna, alik eta errentagarritasuna altuena nahi duena, baizik eta beraiek modu kooperatiboan aurrera aterako duten proiektu bat denez, sortu dira bestela sortuko zelirateken hainbat funtzio, hainbat espazio, ez adibidez daute uste, ez dakit, sukaldeak edo amankomunak egin nahi dituzten, maundera ematen direlako, bairuzte beste gune amankomun batzuk bestela egingo zeliratekenak, eta horrelako... Apartamente, uste dut etxe bakoitzak badekola alako sukalde eta zera minimo bat, baina gero badekiez, hori da, aparte badekiez komunatienak. Eta gero hori, garbitoki, oza, tipo lavanderia moroko bat uste badekiela, gero zerbitzuak bebai, zerbitzu mota ezberdinek, bertako biztanleentzako. Baina, klaro, adibidez nire kasu hori torriate, baina hori da kasu bat oso konkretue, gero gainera eurek esaten zabein, eurek izen diez lehenengue, eta antza, datorren urterako, udaletxetik etara da bien lehiaketie beste 7 Bartzelonan, beste 7 sola arredo publiko horretarako bideratzeko. Orduan, seguramente, beste 7 bloke horiek be, eukingo da bez horrek ezaugarrizek. Baina hortik eta kanpora, oza, imaginau, Bartzelona baten, 7 bloke guztire, oza, hortik eta kanpora dauzen promozio publikoek eta pizkat nire ignorantzat, ni horretan enaz guztiz aditu, baina pentsetan dut, ez dauela alako aukerarik horiko diseinu horretara, oza, alkarrekin diseinatze hori moteko, eta bueno, eta ja, oza, leku batzuetan, orientazio eta kontuen hartzen badabi esposik, así que, oza, pizkat puntu horretan gaur, nire ustez. Igual bat emate gero bideo ikusiko da, esango da, orduen komentariotan ipini, eta jakingo dugu. Erantzungo ditugu. Eta erantzungo ditugu. Baita Donostin gertatzen ari dena, ez? Eta zuk aipatu duzu, alokatzea ez daukagula ohitura. Herri honetan ohitura egon da beti alokatzea. Gero etorri dira urte batzuk, hor ikusten duzu politiko nortzu dauden edo, hori sartzen dizutela, erosi behar duzula, kontsumitu behar duzula, baina hori egon da. Eta orain gertatzen ari dena da, etortzen ari dira kanpotik, erosten ari dira guztia, eta bertakoa, joan behar dutena. Hori Bartzelonan gertatzeko da, eta Donostian gertatzen ari da. Eta gainean Bartzelonan uste du sindikatu bat bai, ointxe sortu da. Baina gure herrian ere bai gertatzen ari da. Zeren Donostian, lehen gros bazen leku bat, auzo bada, Donostiko auzo bat, eta egin zuten ezkero kursala hori, lehengo kursala zegoen, ederra, baina, ez da gizarraitik handuta zuten, eta egin dutena eraikuntza hori berria, gros jarri da ja moda, eta bertakoak imposible daukate zerre atzera, osea, ja, kanpora bialtzen ari gara. Orduan nik hori esaten dut, osea, orduan, ze indarra daukazuen zuek hor, ez hori guk ez ez, baina, bai, ez, hori, nik adibidez,
olako kasuetan, nik uste tokiko administrazioetatik eta azkenean ordenantza bitartez eta badekiela aukeria, ez dut esaten erreza izango danik, baina gauza horiek mugatzeko. Hori da, gero, alkatea nahi behar gote edo ez? Claro, ez bai, horregaitik esan gurot. Berlinen adibidez, egin dutena izan da antzeko arazoa eduki dute, eta uste, alokairu bat berritzen dezunean, ezin dezu auzoaren bataz bestekoa, baina 5% gorago egon. Hau da, gaur egun lagun bati Bartzelonan pasazaion bezala, ezingo luke bere pagatzen zituen 700 euro, eta egun batetik bestera eskatu diziote 450. Hori ekiditeko arauera sartu behar zea. Azkenean ez dago besterik ez. Eta badaude adibide gutxi batzuk, Berlinekoa da bat, baina hemen nola ez zait okuritzen antzeko zer egin denik. Niri eraikitakoaren inguruan okurritzen jatena da. Azkenean tokiko, askotan bai, nik uste, tokiko administrazioek eta ez terreza gainera hori, tokiko udaletxe baten, badanak ezagunek bat eta bestie, baina eske garatu birko diaz gaur egun, zelan arazo barriek dien, garatu beharko diaz tresna barriz ekorri erantzunek emoteko. Orduen... Eta etxe hauek ebaren esaten dutena dana isolatuta, ez da gizan hori... Dana isolatuta zer... Adibidez esaten dutena da etxea dogmatiko hauek eta hori nola ikusten duzu. Zuge esatozu, alde batetik da hori bioeraikuntza eta arkitektura bioklimatikoarekin barkatu. Ez hori orientazioa kontuan hartzen dozu eta egoalderak estalera eta orduen kalefazioan gutxiago gastatzen dozu eta hori. Eta gero besti domotika hori da azkenien elektronika bitartez eta kontrolatzea hainbat funtzio. Nik ez dakit domotika ez badan sartzen ja hainbat... Niri me suena, holan. Karo, hori bai, depende, promozio libriek badiez, ero ez, eta holan. Baina bardine, arkitektura bioklimatikoarena, badauz, araudi batzuk dila oinarrizkoak, badabiz sartzen alako kontzeptue, ez bazkenien zetean eta ja kontuten hartzen diez. Baina gaur egun ekimen pribatuetatik eta kanpora, era, ez dakit, orokortu baten, olako gauzak, behintzetoin, inertziak beste batzuk diez. Igual, eta bardine, eta horbe bai, depende zer, tokiko administrazioak eta badekiela, zezuk azkenien esan aldozu zure udalerri zen, batez bezerre zindan egin. Eta zerrein aldan, zuri izten badut egoiko beste batzuk, borduen eitea. Idadana, baina, bueno, ez dakit. Ni positibienaz. Ez da memoten igual ez, esan dugun horro. Baina, gauzak aldatu inbiko diez bai ero bai, eta ja mugikortasunena eta ja horrez gara sartzen, ze petroleo merkia gaztetan da ninja hinde dau. Ja directamente hori... Bueno, kontuz ez, kotxe elektriko datoz, kotxe autonomo dator... Bueno, kotxearekin ez horretik barkatu. Ni nahi zera egin optimista horrekin, baina horretziko dugu. Eskerrik asko hor gurekin egoteagatik, Leire eta Ander, eta eskerrik asko zuei etortzeagatik eta horren debatea egiteagatik. Eskerrik asko, eta gogoratu hurrengo zita dekogula ekainaren 15ean, Aizea Bartzen hilarekin artearen inguruan arituko gara hemen, ordu berean. Azken aurrekoak. Eskerrik asko.